El recuerdo que tengo es como familia. Todo el mundo quería hacer el taller con él. Carismático, seguro de él mismo. Era como un dios para nosotras, que le admirábamos. Lo que él decía se hacía y se hacían ejercicios donde había mucho contacto, mucho piel con piel. Hola, buenas Hasiko gara, tardes. Vamos a kaixo, presentar una de las arratsaldeon, películas que están en la aurkeztuko sección dugu oficial, sail que es la ofizialeko selección de film festivales bateko en bat, Andalucía, 70 en garren este caso edizioan, como proyecto proiekzio especial, berezioi bat ekarri dugu El Sostrak Rock edo Sabai Horia, Isabel Cuixeten azken filma, eta hemen dugu bere taldearen zati handi bat, hasiko gara beste muturretik, eta onaino, Carla Sospedra, ekoizlea, Aida Flix, que es una Aida de Flix, las protagonistas, protagonistetako Violeta bat, Porta, también Violeta protagonista Porta, de la película, beste protagonistetako Marta bat, Patxon, Marta protagonista de la Patxon, película, beste Isabel protagonistetako Cuixet, bat, directora, Isabel Cuixet, Goretti zuzendaria, Narcís, Goretti actriz, Narcís, protagonista de la película, protagonistetako Miriam bat, Fuentes, Miriam protagonista de la Fuentes, película, protagonistetako y Sonia bat, Palau, también eta protagonista Sonia de la Palau, película. beste Como sois protagonistetako bat. tantos y es un tema que Asko da para zarete, hablar eta largo y gaiak tendido, luzerako voy a abrir ematen directamente duenez, la tanda de preguntas, zuzenean y galderei si ekingo voy diegu, echando un cable también. eta No sé si galderarik ez badago, ni ere has naiteke. Ez dakit inor galderari baduen. Maria? Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Bueno, muchísimas gracias Kaixo, arratsaldeon. por haber hecho este documental. Eskerrik asko necesario. dokumental hau Espero que sea el egiteagatik primero oso de beharrezkoa zen. muchos, porque, Eta espero dut beste se askoren dio mucha lehenengoa fuerza izango y dela. un poco me Indar gustaría handia que, bueno, que contarais erakutsi vosotras duzuelako, cómo sentís eta en gustatuko esta- en litzake este- zuek en kontatzea este pixka bat punto del nola proceso. sentitzen Y luego a zareten Isabel, prozesuaren puntu honetan, que eta por gero qué, cómo Isabeli. surge esta Zergatik historia, eta ¿no? nola Que te subes sortu a este zen istorio barco, hau. Zergatik de estas erabaki mujeres zenuen valientes. honetan hastea, emakumein adoretxo hauekin. Pues ahora mismo yo creo que hemos Tira, conseguido oraintxe sanar bertan bastante. esango nuke Ha sido muy nahiko reparador para sendatzea Y, lortu dugula, ez? bueno, Izan aunque da, sigue siendo una montaña sendatu rusa gaituen zerbait emocional, egia da, no sabemos cómo va a badela, terminar el día hoy. montaña errusiar emozional bat, pero batek daki el nola hecho egongo garen de- egun amaitzen denerako. Bueno, Baina, de hacer todo este proceso prozesu y hau llegar a egin documental, izana, dokumentala egin izana, y sobre todo el hecho oso de hacer círculo, lagungarria de estar izan da juntas guretzat. y Batez hacer ere, sororidad. elkarrekin egotea, sororitatea praktikatzea eta zirkuloan biltzea, hori izan da lagungarriana. Pues yo me siento Denek erantzungo dugu? Ea, nik sentitzen dut oso zorionekoa naizela, onaino iritsi ahal izan garelako, harrigarria izan da, zer nolako prozesua izan dugun, gure gora bereekin, noski, eta ez genuen inola ere aurre ikusten hau posible zitekeenik, beraz orain pozik, oso pozik, gauza mingarri bat eraldatu egin dugulako, eta legeari dagokionez inolako biderik izan ez duen borroka bat, gauza ederra hau izan delako, azkenean Isabel Cuixeten eskutik. Estoy en un punto, bueno, es que me veo aquí y me parece un poco Tira, marciano, ¿no? pixka bat martzianoa iruditzen zait, nire burua hemen ikustea. Baina iruditzen zait guztiok eta du bintzat nik izan dugula zerbait bultzatzen gintuena. Eta hau egin dugu etorriko direnengatik eta oraindik hitz egiteko ausardia izan ez duten horientzat. Gaia garrantzitsua da eta erdigunean jarri behar dugu eta horretarako gaude hemen. Behar den guztiari egingo diogu aurre. Yo creo que desde la denuncia que hicimos hace Duela ezakit zenbat urte egin genuen lehenengo salaketa, eta harrezkero gauza asko gertatu dira. Era guztietako bizipena izan ditugu, eta niretzat ere guztiz martzianoa da, hemen egotea, zuen aurrean, baina eskutik helduta egin dugu bide hau, eta baita ere zuen eskutik helduta. es sanador. Eta horrek sendatu egiten zaitu barrutik. Pues me siento agradecida. Nik ere eskerran handia sentitzen dut, Isabelek aukera hau eman digulako. Aukera eman digu gure ahotsa entzunarazteko, eta ez digu eskainil nola nahiko bozgorailua. Gainera, bitxia iruditu zait. Galdera egin duzunean nola esan duzun, espero duzula bizatea lehenengoa, ez da? Tira, nik espero nuke gehiago ez egotea edo asko ez egotea, bestela horrek islatuko lukelako,
gertatu egiten direla oraindik ere horrelakoak. Eta hau egin dugu nahi batekin, eta da mezua helaraztea eta pixkanaka jarrerak aldatzea, diskurtso soziala aldatzea, hau eragiten duena aldatzea, historia hori aldatzea. Pixkanaka abusatzaileek eta era horrelako ekintzak egiten dituztenek sentitzea ez dutela hainbeste askatasun hau egin ahal izateko. A mí me gustaría deciros muchas cosas. Tira, nik pero gauza todas en asko mi esan cabeza, nahiko nituzke, gauza para asko entender ditut todo el buruan, camino, claro, en muchos pixka bat fases, no sé cómo explicarlo. zaila iruditzen zait, esaldi gutxi batzuekin bide Desde el hau principio hasta ahora, pues, azaltzea. podría decir, Hasieratik honaino, el personal, pues, maila que pertsonalean, reconocerte como víctima esango nuke, no- zure burua biktima gisa aitortzeak, es como algo edo negativo, onartza ¿no? Ser biktima víctima zarela, parece algo negatiboa izan daitekela, ez? Para Inork mí, ez du yo no onartu quería nahi reconocerme biktima dela, como nik ez nuen víctima, nahi biktima bat era otro izan. proceso. En Ez cambio, nuen el nahi, de la niretzat debate prozesua valenciano, yo creo bestelakoa que es zen, baina reconocer adorea que has edo sufrido ekintza ausarta iruditu abusos zait sexuales, onartzea. Sexu abusua jasan dituzula, abusua jasan dituzula, eta gero aurrera egiten duzula, eta bizitzan aurrera egiten duzula, hori gertatu zaizula, baina jarraitzen duzula. Eta guk elkarrekin egin dugu bidea ere, eta beraiek esan duten bezala, bide honetan asko ikasi dugu, asko sendatu gara, barrutik, asko ikasi dugu, abusuari buruz, sororitateari buruz, gauza askori buruz, horregatik gustatuko litzaidake buruan dudan guztia, gusteko gaitasuna izatea. Baina tira, hortxe utziko dut. Galderaren bigarren partea Isabelentzat zen. Bueno, porque un día una chica que aquí... Zergatik, hemengo neska batek, Ana Sánchez Palomok, erakutsi zian Albert Limos eta Nuri Joanikok idatzitako artikulu bat, eta irakurri nuen, eta jakinda gainera zer nolako modu prekarioan lan egiten den edabideetan, iruditu zitzen benetan maisutasun handiz idatzita zegoela, oso ongi dokumentatua, poliedrikoa zen, eta ahots indartsu batzuk ikusten ziren. Eta iruditzen zitzaian hor bazegoela zerbait aztertu behartzen ez. Nekin oso ondo zer egin nahi nuen, arakatu nahi nuen, hitz egin nuen beraiekin, guztiekin hitz egin nuen, Zoomez hasieran, hau hasi zenean oraindik super konfinamenduekin geundelako. Eta hitz egin genuen lehenengo egun hartan, nik esaten nien zerbait egin nahi dut. Ez dudalako inolako zanlantzari, badakit hau egia dela. Hau preskribatu egin dela, baina nola da posible. Dokumentua baldin badaude, fiskaltzarenak, ikerketa bat egin bada, eta bertan egitateak gertatu direla onartzen bada, baina preskribatu egin direla. Iruditzen zitzaidan bazela gauza guztiz onartezina eta horrela seginen. Bai, Kontxitak badu galdera bat? Yo tengo muchas preguntas para Isabel después de ver el documento. Nik Isabelentzako galdera asko ditut dokumentala ikusi eta gero emakume gisa, eta zuzendari gisa ez altzaizu zaila iruditu lasaitasuna mantentzea bereien esperientziak entzunda. Eta gero, imagina dezakezu nolakoa zateken gizon hori kameraren aurren edukitzen, nola imaginatzen duzu momentu hori? Eta gero isiltasunagatik ere galdetu nahi nizun badagolako kontraste bat, ez? Ahotsa igotzeaz hitz egiten duzulako eta horretan ari zaretelako, ez? Eta isiltasun konplize horiek pentsatzen dut oso mingarriak direla, ez da? Jakinda gainera norengatik datozen. Baita norbaitik galdetu zidan, eta zen izan zen unerik gogorrena, tira, une gogorra ez, nire ustez beraiek direla unerik gogorrenak izan dituzena beste guztiok, taldeko beste guztiok egin genuena izan zen, lehenik eta behin entzun, ulertu guzeut berehala ulertu genituela, eta momentu gogorrak, nik gogoratzen dut, beraiek lekura itzultzen direnean, ez? Soto ilun horretara itzultzen direnean, bertan pasatu baitzuten nerabezaroan gauza itxusi asko. Momentu horretan bai, zerbait zegoen giroan oso iluna zen, oso tristea, oso itxusia.
Eta kontuz, dokumentalaren helburua ez da fe ekintza bat izatea, ez gara inkisizioa, ez gu, ez beraiek ez dokumental honetan parte hartu duen inor, baina iruditu zitzaidan nire bete beharra zela zen aukera ematea. Albert, Nuria, dokumentalea esaten denean baino gehiagotan saiatu ziren, berak etzegin zezan. Berak tira, ukatu egiten du, existitu zen egon zenik, beraz hor hitz egiteko aukera askorik ere ez da geratzen, baina iruditu zitzaidan nire egitekoa zela. Eta isiltasuna, dokumentalean, piezan agertzen den isiltasuna ere bada interpelatzen zaituen isiltasuna. Zenbat bider nik begiratu dut bestalde batera, edo isildu naiz zerbait gertatu zaidanean, edo zerbait ikusi dudanean, eta bertan ez nengoenaren egin dudanean. Iruditzen zait hori dela okerrena. Eta ez dakit, agian berai beste iritzi bat dute, baina niri iruditzen zait, agian beraientzat ere okerrena izan dela, isiltasun hori apurtzean, badirudiela gauza oso handi bat egin dutela, erakundea sontxitu nahi dutela, eta berriro diot. Erakundea inor defendatzen badu, badira beraiek, erakundea eta bi pertsona hauek ez dute zerikusirik. Ez dira gauza paraleloak, baina beraiei saiatu direnean zerbait egiten eta gauza asko egin dituzte. Gizon honek eskola ematen jarrai ez ezan, ikusi dituzte gauza asko. Horietako batzuk agertzen dira dokumentalean, denak ez. Eta nik Albert eta Nuriarekin beti hitz egiten nuen, badago ere trama ekonomiko bat, niretzat oso deigarria dena, ez? Eta pertsonatek gauza hauek egin dituenen, badakit fiskaltzak esaten du preskribatu egin dela, baina esaten du egia dela. Eta indemnizazioa jasoten du, hori da, beraien aurpegian ematen den zaplasteko bat, nola da posible? Nola da posible hau, eta nola da posible inork ez azaltza zergatik? Egiten ari den, horratzean badago beste argumentu oso arraro bat, eta horretan ere sakondu nahiko nuke, baina batzuetan paretak daude hor, badaude ukitu ezin diren gauzak, badaude gauzak jendeak ez dituenak aipatu nahi, beraz, batira. Eta nik badakit, azkenean esaten ez diren gauzek, pixu handia izaten dutela eta jario egiten dutela azkenean, zornatu egiten dira. Ezakit agian datorren urtean, el sostragrokeen beharrean egingo ditugu pareta horiak, ez? Badago paper pintatu horia, eleberria. Bada ere, erditzondoko depresioa dunen emakume bati buruzko, beraz egingo dugu pareta horiak, zoru horiak, gauza hori asko dago hortik. Pregunta intermedia, ¿no? Que planteas... Bai, bazagoen erdiko galdera hori, ez? Elkarrizketatu erruduna edo elkarrizketatzeko aukera. Ezakit osongi nola deitu, baina aukera hori nola izango zen? Zure ustez gertatu izan balitz? Ezakit. Niri iruditzen zait hitza denei eman behar diezuela, ez da? Kontua etzen inor epaitzea, baizik eta esataizu. Zuk zer diozu, beraiek hau esaten dute, eta interesgarria izango zen, ez da? Hori iruditzen zait, baina ez da posible izan. Ez da posible izan, eta informazio kontraesankorrak daude, eta ezakit agian aldatu da. Ez aldatu. Baina batek daki, jende aldatzen da, agian. Interesgarria izan zatekeen, ez da? Baina esaten badute ezetz, etzela gertatu, ezakit. Hor tarte gutxi dago, ez da? Bai Albertek, bai Nuria, bai nik, genuen gogoa, gauza asko galdetzeko. Badago beste galderaren bat? Bueno, mientras aparece alguna pregunta más... Tira, beste galderaren bat agertu bitartean, nik zerbait aipatu nahiko nuke. Iruditzen zait dokumentala ez dela soilik lekukotza oso boteretsu batzuen bilduma bat,
ona sartu aurretik, prentsaurrekora sartu aurretik, aipatu dugu zer garrantzitsua den zuei entzutea gainera zer nolako indarrez kontatzen duen, eta guztiok sentitzen garela identifikatuta gehiago ala gutxiago. Notatzen da dokumentalean, badagoela zinemagile bat, ura bideratzen edo ura egiten, ibilbide oso luze batekin, eta nik galdetu nahiko nizuke, Isabel, beraiek esaten dutenaz gain, atzean, badago beste lan oso interesgarri bat, eta iruditzen zait, baduela zer ikusia emakume gisa dugun evoluzioarekin, nola azten garen emakume gisa. Eta oso egin duzu horrez, artxiboko materialarekin, emakume hauek ulertzen ditugu Coming of Faith bat bezala, oso tristea, oso mingarria, baina dokumentala trasten ditu bezala egiten da, osongi egiteko emakume horren kontakizuna, denboraren iragaitea aipatzeko, eta azaltzeko nola zerbaitek gertatzen denean badizun askoz ere gehiago eragin aurrerago eta zertan gertatzen den momentuan, Eta iruditzen zait honi balioa eman behar diogula. Dokumentalak gauza potentea kontatzen dituelako, eta gian horregatik batzuetan ezkutuan gertatzen da zuzendariaren lana, Eta iruditzen zait zentzu horretan oso ongi zuzendutako film bat dela, oso ongi kontatuta den, historia dira, oso emakume bereziak zareten, nor bere historioa du, naiz eta pertsonaia berdinarekin, topo egin izan, zuen bizitzan historiak oso ezberdinak dira, eta lan horri guztiari buruz galdetu nahi nizun. Tira, planteamenduari dagokionez, Blanca Ferrerorekin ere egon ginen, aztertzen nola iritsi onaino, Iruditzen zitzaigun historia oso potentea zela, baina iruditzen zitzaigun ere gauza askotan galtzeko aukera zegoela. Gauza batzuk argi genituen, ez genuen hain morborik. Batzuetan dokumental batzuk, tira, plataforma guztietan ikusten ari gara, Abuso errepikeak horren inguruan badago morbo hori, eta niri ez zait iruditzen ona denik, eta kasu honetan dokumentalaren zentzuaren kontra doa gainera. Eta hemen, esango nuke ni izan naizela transmisiorako bide bat, bitarteko bat. Egia da, nik uste nuela prozesu komatxoen artean erraza izango zela, baina eman dugun urrats bakoitzak beraiekin eman duguna, artxiboko materiala lortzeko egin duguna, plataformateko mezuak lortzeko egin duguna, historian messengerren zagoelako, dena kostatu zaigu asko. Presentzia digitala beraiena, beraien presentzia guztia, antzerki eskolan, aula de teatren, hor zegoen guztia ezabatu egin zuten, TV3ek edo gurasoren batek eman zigun materiala, aulak ez zigu ezer eman. Eta han egon ziren, ordu asko eman zituztenan, ez ziguten ezer eman. Ez zegoen ezerrez, bazirudien ezabatu egin izan dituztela, Eta honek benetan sekulako amorrua eman ziren, hemen aitortu behar dut. Eta tira, beraiei pentsa. Baina Marionak muntatzaileak ere sekulako lana egin du, eta muntatzen hasi ginenean, Marionak esan zen, ama izan nahi dut, eta nek noski, nire aleginik handinea egin nuen deskonbentzitzen saiatzeko, ez da momenturik honen ama izateko. Baina ez arroza pasatuko zaite esaten zen, ez arroza. Bueno, tira, muntatzen ari zela, orduan geratu zen, eta uste dut gaur zegoela erditzeko prest. Hau da, haure izan da bide oso luzea, prozesu luzea, arratsaldeak eman ditugu desesperatuta, ez da, lehenik eta behin nola errespetatu beraien nortasuna, ez daitezen izan protagonistak, biktimak, bloke homogeno gisa, bakoitza bere bizitza izan du, bere bizipena, bere reakzioa, bakoitza bere modura gainditu du, bakoitza bere ikuspegia du, eta hori errespetatzea, eta ikuslea ez galtzea, etzen bat ere erraza. Eta noski, gero, aurkitu genituen urrea diren gauza horiek, batean pertsona batek esaten du, zen
gertatu zena, eta bat batean subjektu agertzen da, esanez antzerkia, bada, neska mutielak zabaltzeko modu bikaina, bulina desagerrarazteko tira, hor badago hipokresia handi bat erakundeetan, eta kontrastea argi eta garro ikusten da. Hori urrea da. Eta gero, ikasleetako bat agertzen da, jatorrizko filmazioetako batean, bere telefonorekin grabatzen agontzelako, bere izan zen pertsona bakarra bere materiala eman ziguna, ez? Eta hori eskertu egin behar diogu, beraiek esatu da, sekta bat bezala, zen eta aztuk esatu duzu, sekta bat bezala, eta irudietan ikusten duzu, baietz, zirudien berak guru bat zela, eta neska eta mutil gaztauen bizitza iluminatzen zuela, ez? Kontxita beste galdera badu. Oye, que me podéis corregir, que si digo algo que me lo... Zuzendu lasai esaten dituanak, Bai, jakin nahiko nuke, ea, eta ezakit termin hori den, ea dokumentalari esker berriro ireki daitekeen kasua nola bait. Ezakit efektu hori izan dezaken. Ea, fiskaltzak esplizituki dio, Karlak ni baino hobe esan dezake. Salaketa berriri baldin balego irekiko dela, baina realitatea da, azken belaunaldietako pertsona horiek, abusoa jasan zituztenek, ikusten dituztenean zer ondorio dituen hitz egiteak, noski, nora ausartuko da, ez da? Zer abantaila du biktima batek hitz egiten duenean? Zalantzan jarriko dute, esaten duzunan, ondagoen probak, asmatzen ari zara, esageratzen ari zara, edo izu gainditu zazu, normalean hori esaten dizute, ez? Hori ikusita, eta gauza den bezala ikusita, iruditzen zen, belaunaldi berriek, aukera edukiarren, kasua berriro zabaltzeko, ez dakite aukera baliatuko duten. Ez dakit zuei, zer iruditzen zaizue? Oso zaila da, salatzea guk izan ere ez genuen salatu nahi. Eta proposatu zigutenean, Lleidako alkateoia fiskaltzara eraman zuen kasua ikertzezaten, eta guri deitu ziguten lekuko gisa, eta oso gaizki pasatu genuen, esatea ara joan behar naiz, eta nire izena jakingo du nor naizen oso urrats gogorra da. Komisarian zaudenean gauza oso gogorra da. Eta zaila iruditzen zaigu, ez zinezko, baina zaila iruditzen zaigu kasua berriz irekitzea. Espero dugu irekitzea, baina hori gertatzeko denok aldatu behar dugu txipa abusei buruz hitz egiten dugunean eta biktimei buruz hitz egiten dugunean. Isabelek oso modu ederrean egin du. Ez du inolako sentsazionalismorik erabili. Eta barkatuko idazue, baina hemen zuek edabideok ere baduzue erantzunkizuna. Ez emateko hauendariaren irudi hori biktimaren inguruan. Inork ez du bere burua horrekin identifikatu nahi, guk ez genuen horrekin identifikatu nahi. Bai, eta ustot, Albert eta Nuriarekin hitz egin genuenean, hain zuzen ere egin genuela artikulua beraiekin oso eroso sentitu ginelako, oso eroso sentitu ginen gertatu zitzaiguna kontatzeko, eta lehen aldia zen hori gertatzen zitzaigula. Ez ginen inorekin eroso sentitu, beraiekin izan zen lehenengoz, eta orduan egin zen artikulu ora. Eta han osongi kontatzen dute zer gertatu zitzaigun. Bai, Isabelek ere esaten du, ez? Hor badago utxune bat. Zuk salatu nahi baduzu nora joango zara, gu bederatzi gara. Baina bakarri baldin bazaude, norekin zoaz, norekin hitz egingo duzu. Batzuetan norbaitik kontatzen diozu zer gertatu zaizun eta arraro begiratzen zaitu. Beraz, komunitate osoak oso kontziente izan behar du, ulertu behar du zer den abusu bat, ulertu behar du abusatzaileak ez duela esaten, kaixo abusatzaile ban naiz eta abusua egingo dizut, ez? Bestelako aurkezpenak erabiltzen dituzte. Guk askotan esaten dugu, sedukzioa erabiltzen dute, erromantizismoa erabiltzen dute, konfiantzazko norbait bezala azaltzen dira, eta hor, baliabide gehiago behar ditugu, komunitate osoak egin behar du aldaketa bat. Biki Bernade Fundazioak behin esan zigun, kanpaina bat egin nahi genuenean, hirian egin nahi genuen sexu abusuen kontra, udalak ez zigun lagundua, eta esan zigun, eta nola nahi duzue konpontzea egin zaizuena, zerrenda bat egin genuen, eta hor eskatzen genuen kanpaina bat egin zain sexu abusuen aurka, eta Biki Bernade Fundazioa horrela ezagutu genuen.
eta esan ziguten aur bat, nerabe bat babesteko komunitate osoak egin behar du zerbait, gu gara komunitatea. Bai, gainera orain badirudi hemen gaudela, bai eta oso ausarta garela, baina hau ez da errealitatea. Errealitatea da guk prozesu oso bat egin dugula. Aurrena, artikuluko momentu gura egon zen, ez genuen nahi gure izenak ezagutzera eman zitezen, guk ere gure bizitza ditugulako. Gure bizitza ez da hau, ez? Traumarena. Hau da, gure bizitzan gertatu den zerbait. Eta bai, borrokatu nahi duzu, eta bai, markatu egin zaitu, baina ez duzu nahi hau izatea zure etiketa hashtag sexu abusuaren biktima. Ez duzu hori nahi. Beraz, artikularekin jada, kostatu zitzaigun gure izenak, ateratzea, ez? Gero salaketarena. Hau prozesu bat izan da, eta Isabel iritsi zenerako noski. Ez gaude hemen gure aurpegiak ezagutzera ematean nahi genuelako. Ez, hemen gaude, bera ikustean konfiantza sentitu genuelako, eta esan genuelako tira. Ausartzen bagara, honekin ere ausar gaitezke, ez? Pixkanaka, beldurretik, zalantzetatik, pauso ausartak ematen dituzu, eta elkarri lagunduz gainera, ez? Asko hitz egiten da sororitatea azken aldean, eta badirudi askotan esatean, desagertu egiten dela haien esanahia, ez? Resilientziarekin ere gauza bera gertatzen da. Nik aipatuko nuke, azpimarratuko nuke prozesua bera nolako izan den, elkarri lagundu diogu. Eta momentu askotan behar izan dugu adorea. Eta batez ere, bidean, norbaitek esaten zegunean sinesten zaitut, orduan, hartzen genuelako indarra. Hortik hartzen genuen indarra. Momentu horietan. Esaten zegudenean, sinesten zaitut, nik zuren mezua hartu eta helarazi egingo dut. Eta espero dezagun gainera, hau egiteak merezi izatea, honek izatea emaitza bat. Askotan gertatzen da, ez? Zu kontatzen duzunen nolako izan den, modus operandia identifikatu dezakezula. Niri iruditzen zait Isabelek oso ongi definitu duela nola jokatzen duen abusatzaile batek. Normalean, dokumentalek arreta handia jartzen duten biktimetan zenbat urte zituen eta nola gertatu zitzaion, zer gertatu zitzaion. Iruditzen zait horre, baita ere oso prestutasun handia goten dela biktima bera epaitzeko. Eta kasu honetan iruditzen zait protagonista dela abusatzailea, ez? Eta pertsonarik identifikatzeko pistak ematen dizkigu Isabele. Berak esaten duen bezala ez dira bat ere originalak, depredatzailea beti errepikatzen dute. Gauza eta modu berbera, ez? Bera jakin izan du arreta jartzen jarri bazenekoan. Gu nahi genuen arreta berarengan jartzea, ez gugan. Guazen pixka bat historia aldatzera, ez? Jar dezagun arreta, benetan errudun sentitu behar den pertsona horrengan. Benetan lotxatuta sentitu behar den pertsona horrengan, ez beti biktimengan. Agian horrela jokatuko balute denek, errazagoa litzateke salatzea, ez da? Ez balitzateke beti biktimarengan jarriko arreta. Tira, ni momentu hortan ez dengoen, baina esango nuke, beraiek hitz egin zutenean, antzerki eskolarekin, zalantzan jarri zutela, haiek esaten zuten, ez zuten besi jaso. Etorri klaustroarekin hitz egitera eta azaldu zer gertatu den, ez zutelako ulertzen. Irakaslek ez dute ulertu zer gertatu den, eta ulertu nahi dute. Eta onartu egin zuten justifikatzera joateko proposamenura, ez? Beraz, ez dago tresnarik, jendeak ez du prestakuntzarik, ez dakit nola lagundu biktima bati, ez? Izan zen zerbait, ez dakit, beste utxune bat dago horrez. Dira, izan ere, bazegoen elkarte bat, gure izenean parte hartzen zuena, artikuluarekin lehenengo izenak eman genituen arte. Izena izeneko elkarte bat zegoen, eta guk indarrik ez genuenean gugatik hitz egiten zuen. Eta horrek ere indarra eman zigun, Garai hartan beraien laguntza izan ez bagenu, ez ginateke gaur hemen egongo.
Badago hemen beste galdera bat, Mariarena. Vuestro documental es no solamente vuestro caso, es que es estructural. Zuen dokumentalean gertatzen dena da, ez dela soilik zuen kasua ikusten, ez da, bada, isiltasun horren guztiaren anatomia. Horregatik esaten nuen lehenengoa izatearen hori, ez? Niri iruditu zait, mutilen kasuan, mimetikoki ere jarraitu egiten zirela Antonio Gomezen urrats horiek, ez? Ez dute parte hartu nahi, etzen duten nahi, beraie parte hartzea, eta nire ditzen zait, dokumental honen alderdirik interesgarriena dela sistematizatu egiten dela, ez? Ez da Antonio, da sistema, beraz, mutil gazte horie, badirudi hor daudela ere esku sartzen, bere ikasleak dira. Bueno, hemos tenido, ha habido alguna denuncia a alguno de estos chicos. Egon da. Ikasle izan dako mutikoren baten salaketa bat. Ulertu behar dugu, abusua eta aurren abusua ez dela gauza isolatu bat. Zuk zure nortasuna garatzen ari zaren momentu honetan, nerabezaroan, gure ikuspegitik, emakumeen ikuspegitik, gure balioa da zer nolako ederra garen, edo amore emango dugun bere desioen aurrean, edo bere ikasleen aurrean, eta mutilen kasuan gertatzen zena zen beraiek ulertzen zutela hori ongi zegoela, hori baimenduta zegoela, hori zela harremanak ezartzeko modu egoki bat. Ez dakit kontakizunari buruz zerbait gehiago esan nahi duzuen. Guk gonbidatu egin genuen beraiek deskribatzen duten mutiko horietako bat parte hartzera, ez? Esaten du, biluzik grabatzen zituela neska dutxan, eta gero Antonio eta Rubeni erakusten zizkitela, irudi horiek, baina berak ez zuen nahi izan. Arrazoi askorengatik, ez zuen parte hartu nahi izan. Beste pertsona batzuk, beste mutil batzuk ere, hasiera batean baziruen baietz, parte hartu nahi zutela, bazeuden ere irakasleak, aulatik ere atera zirenak, eta ustez oso haserre zeudenak. Tira, Orson Wellesek zioen bezala, Amerikako ezkerrak sorginen aurkako borroka horretan bereak salbatzeko besteak saldu zituen bezala, kasu honetan gauza bera ikusten genuen, ez? Irakasleren bat joan zen, aulatik, ikusten zuelako, gertatzen zela gauzak, eta etzegoela horrekin ados, eta ditu nionean, esan nire dizu gustatuko litzai gukezuk ere hitz egitea, eta esan zian, bai, eta esan zian, eta beste irakasle batzuk ere hitz egingo dute, eta esan nion, ez, eta esan zian, aurduan nik ere ez, nik orain aurrekin seminari badudalako, eta ezakit agian kenduko didate horrateratzen banaiz. Orduan tira, hitz egitearen prezioa ez da gauza izugarri gertatzea. Agian da, 300 euro gutxiago irabazeko dituzula. Agian behar ditu, baina iruditzen zait, 300 euroak ere ez zirela arrazoia. Iruditzen zait, sistema hau oso zitala zela. Eta oso gutxirekin, iruditzen zait, hau guztia saiesteko aukera zegoela, ez da, aitortuta. Zer gertatu zen, barkamen bat eskatuta, beraiei, familiei, baina noski, hori gertatzen ez denean esaten duzu, hitz egin dezagun, eta esan ditzagun gauzak, ez? Eta iruditzen zait, beraientzat ere erosoena zela isilik egotea, baina emakume praktikoa gara. No sé si hay alguna otra pregunta. Ezakit beste galderari baute dago. Quiero preguntarle, Isabel, ¿esto lo van a acoger el documental? Isabeli galdetu nahi diot. Hau, Televisión Espainolak eta TV3 emango dute. Komplexua izan da, erraza izan da, edo zaila izan da, hori lortzea. Zuk dokumentala eraman diezu, eta prozesuan nolako izan da, nahiko erraza, ulertu dute, ala... Tira, Televisión Espainolako zuzendariak, Orion Noizek, benetan asko lagundu digu. Eta
egia da, batzuetan, esaten duzula tira. Nigo gogoratzen dut, Una de las primeras personas a las que yo le hablé del documental cuando todavía estábamos... dokumentalarekin hasten ari ginela, pertsona bati, hitz egin niola honi buruz, ez? Oso plataforma ezagun batean, ari zen lanean, eta sari nazionala jaso berri nintzen hemen Donostian eman zidaten, eta nire bikoterekin nindoan Segoviako jai zinemaldira. Eta ni oso pozik nengoen, ez? Eta ikusiko duzu honekin, ikusiko duzu goza, zoragarri izango da, oso erraza izango da dokumentala egitea. Eta gogoratzen dut, eta iruditzen zait hau guztiok oso presente dugula. Garai hartan, telebistakate oso ezagun baten arduradunak, ni proiektua aurkeztuta nuen, paperean inolako argazkiri gabe, Zoom-bidez ezagutzen nituen neskak, nire ideia bat zagoen pixkat, oraindik guztiz gauzatu gabe. Telebistakate honetako arduradun ezagun horrek deitu zidan, ni nire sariarekin pozpozik nengoen, jaialdirako bidean, eta ni pentsatzen dena oso erraza izango zara, eta deitu zidan, eta esan zian, eskemen hau ez zaigu interesatzen. Nik esaten nuen, ez nituela nahi xetasunak, nik ez nuela jakin nahi zer egin zuen eta nola, eta zer sartu zuen non, ez, hau ez da beharrezkoa. Eta esaten ziaten noski, baina nola ez dena hon indarkeriarik, bortxaketarik, hau ez zaigu interesatzen. Horrela, hitz egin zidan. Eta esan nuen, ongi etorri realitatera, ez oso gutxi iraun zidan ilusio horrek, ez Leonardo DiCaprio eta Titanic, ez oso gutxi iraun zidan. Hor badago mundu bat, nahi duena gauzak oso modu grafikoan agertzea. Eta morboa nahi duena, ez? Eta guk ez genuen hori nahi. Eta morboarekin jarraitzen badugu, momentoren batean esango duzu aizu, eta nori emate dizkio ideiak. Nor berotzen du, agian beste depredadore bat ideiak emango dizkio, ez? Ez dakit. Eta Oriol Sotonik kontatu genionean, genuen asko eginda, Nik jarraitu nolako, nik egin nahi nuen, eta esan nuen tira, inork ez badu eman nahi nuen, non baite jarriko dugu, ezakit, proiektore batekin ikastetxeetan, edo, ez? Eta Uriolek berehala ulertu zuen. Zergatik egin nahi genuen horrela, tonua ulertu zuen, eta arraza izan zen. TV3-en kasuan ere, ulertu zuten beste zerbait egin nahi genuela. Eta hemen ere, nire eskerrona eman nahi diet, beraie gabe, ez gaundokelako hemen. Eta garrantzitsuena da, gainera denek ikusi ahal izango dutela, telebista publikoetan emango delako dokumentala. Azkeneko galderaren bat badago? Vale, pues si no hay ninguna pregunta más, Ongi, beste galderarik ez badago, eskerrik asko El Sostre Krokeko talde osoari, hemen zabeten hoi, Maian eta hemen zabeten beste guztioi. Zorionak, eta eskerrik asko zuen lanarengatik, zuen esperientzen berri emategatik, eta zuen guztioi prentxaurrekoen egotagatik. Eskerrik asko.